Okari familia. Gaur bisita daukagu. Maiarreka kaleko 13. zenbakian, Okari familia bizi da. Munstro talde alaia. Goiko solairuan, Lumaren eta Adeien logela dago. Adeiri, familiako txikienari, marraztea, eraikitzea eta mundua ezagutzea gustatzen zaio. Lumak aldiz irakurtzea, ameztea eta ikertzea du gustoko. Eta non dago Gar? Hemen dago. Gar, anai zaharrena da. Txantxak, misterioak, da gauzak burutik mugitzea gustatzen zaiona. Mun, sukaldari mainatxua, aita da. Eta San, ama, eguna lorategian igarotzea gustatzen zaiona. Landareak zaintzen da bere bi maskotekin jolasean. Xango eta Errege. Xangok ostoak maite ditu. Erregek berriz loreak. Eguna argitzen du Okari familiaren etxean, da postariak gutun bat dakar beraientzat. Osaba Paku, urtetan mundua zeharkatzen ibili den abenturazale ausarta, etxera itzuliko da. Munstro txikiek nekez eusten diote emozioari. Ilargibeteko gau euritsu batean, kolpeak entzuten dira etxeko atean. Ireki eta motxila bizkarrean, da esploratzaile kapela buruan, etxean sartzen da Osaba Paku, irribarre dizdiratsu batekin. Munstro txikiek Osaba inguratu dute, abenturak entzuteko irrikaz. Tximiniaren inguruan, Paku istorioak kontatzen hasi da. Oi, joba maiteok, itxasorik ilunenak zeharkatu ditut. Eta mendirik garaienak igo. Landetan paseatzen, izaki bitxiak ezagutu ditut, eta antzinako hondakinak arakatu ditut. Baina ez da ezer konparatzen, etxera itzuli, eta familiarekin elkartzearekin. Pakuk istorioak kontatzen jarraitzen du. Umeak liluraz begiratzen dioten bitartean. Erraldoiak bizi diren izotzezko uharti bati buruzkoak. Non altxor ezkutu bat aurkitu zuen. Maitagarrien baso sorgindu bati buruzkoak. Non landareek bizia hartzen duten eta txamanek Ze izan da hori? Galdetu du Adeiek izututa. Etxea dardarka hasi da. Denek kezkati begiratzen diote elkarri. Osaba Paku zuritu da. Abenturazale gisa bizitako urteek arrisku hurbila antzematen irakatsi zioten. Ez nago ziur, baina jakin beharko genuke, esan du erabakitasunez. Tentuz, Okari familia kanpora irten, eta izaki basatien talde bat lorategian sartu dela
ikusi dute. Babes eta janari bila. Ilargi beteak nahastu ditu, seguru, dio lumak. Kontuzko egoera da. Izan ere, izaki basati horiek etxea hondatu, da familia arriskuan jar dezakete. Ausardiaz, Okari familiak plan bat asmatu du. Izaki basatiak lasaitzeko, da irtenbide baketsu bat aurkituz. Pakuk bere bidaietan txamanek prestatutako edabe bat ezagutzen duela dio. Edanean, edozein monstruori lo eginarazten diona. Xanguk eta erregek zaunkaz mehatxatu dituzte izaki basatiak. Da horrela, San lorategira irten ahal izan da, edabea prestatzeko behar dituzten landare bila. Munek edabea ahal bezain azkar prestatzen dago. Adeik eta lumak kontu handiz, busti dituzte otorduak edabearekin. Garrek bere ahalmen telekinetikoekin janaria eramaten ari da kanpoan dauden izakien gana. Eskerrak berehala lasaitu dira sarkinak eta minutu gutxiren buruan lo daude denak. Monstro familia alaiki besarkatu da, jakinda arriskua gainditu dutela elkarrekin. Egun sentiarekin batera, Maiarreka kalea baretu eginda. Okari familia tximinearen inguruan bilduta dago, barreak eta abenturaren oroizpenak partekatuz. Hala, batasunez beteriko bihotzekin, Okari familia egun berri bati aurre egiteko prestatzen ari da, bere etxe misteriotsuan.